Nafarroako gobernuak ezarri eta Nafarroako justizia epaitegi gobernuak onartutako neurri hau, ez da gobernuak hartutako beste neurri arbitrario bat besterik. Hasieratik, osasun irizpideen beharrean kontrolerako neurriak hartu dituzte pandemiaren aitzakiapean. Neurri hau, estatu egituretatik hartzen ari den beste neurri bat da soilik, bere alde autoritarioa erakusten duena. Osasunaren aitzakiapean, kontrol sozialeko neurriak hartzen ari dira, eta bien bitartean euren osasun sistema egora lotxagarrian dago. Baliabide falta itogarria da. Pandemia ukatu zela esan, eta orain ziurtagiria. Non daude osasun neurriak? Zein da kutsatzea gelditzeko bidea? Zergatik ez dira COVID-aren eragina pairatzen dutenentzako neurriak bultzatzen? Zergatik ez hobetu ospitaletako zerbitzuak? Zergatik ez eman doako musuko eta test azkarrik? Hori gutxi ez, eta parlamentuko taldeen pasibotasuna ez ezik, neurriekiko erabateko babesa ere ikusi behar dugu. Bitartean, proletalgoak krisiaren ondorioak jasaten dirau. Argindar, erregai, alokairu eta elikagaien prezioaren igoera, langabeziaren eta lankaskarren areagotzea. Geroz eta argiago izan bar dugu, sozialismoa alabasakaria, COVID ziurtagiriari ez.